down the floor. Aitziber Salinas, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo. Uda, ondo da? Ondo, uda giroan. Bai, Primera, bai. 15 behin, Eusko Ikaskuntzako lagunen bisita, izan edo gomena mara honean, gai aski ezberdinak landu izan ditugu azken astetan zurekin, Aitziber, hizkuntzan ahalmentzea helburu duen Dikoma proiektua gertutik ezagutu genuen, orain aste batzuk, ondoren gazte lokalei buruz ere hitz egiteko aukera izan genuen. Gaur berriz, oso gai ezberdin bat, Francoren diktadura garaian emakumek kirolarekin zuten lotura nolakoa zen, aztertu ahal izango dugu gertutik, ezta? Hori da, izan ere gurekin ikerlari bat ekarriko dugu, garai hori aztertu zuena, kontua da, badakizu, oso presente zutela garai hartan emakumearekin zer egin nahi zuten, generoa eta klasea, ez? Bakoitzak zer rol bete behar zuen. Eta ezakiguna da, diferentzia handirik baute dagoen gaur egungo egoerarekin. Hori ere, jakineko, galdetuko diogu, hemendik minutu gutxi batzuk barro gure gonbidatuari, Edurneri, ez da? Arata guztiz ere, ez dakit nik gauza handirik baote dakigun gai horri buruz zuzenean. Frankismo garaian emakumeak kirolarekin zer lotura zuen. Zer uste duzu? Nik uste dut, ematen duela ez da? Ez zuela egin behar, edo gimnasia klase haiek, eskuak mugitu, eta gonarekin, eta takoia jantzita, eta... Frankismo garaia irudikatzen dugunean, emakumeak nola bizi zuen bere emakume izar hori, ez dugu kirolarekin lotzen normalean. Eta gainera, zegoen emakume talde bat, oso, emakumeak ekin behar zuen horri buruzko idea oso argia zeukana, eta horiek ziren, justu baita, baita kirolaz arduratzen zirenak, sekzion femenina famatu hori aginduak ematen zituen alako emakumea izan behartzen, horren barruan baita kirola. Gaur gertutik ezagutu ala izango dugu frankismo garaian emakumeak zer lotura zuen kirolarekin, baina horretarako lagun baten ezagutza izango dugu, ezta? Bera da ikerlaria, bera da Euskal Herriko Unibertsitateko jarduera fisiko eta kirol zientzien fakultateko eta Eusko Ikaskuntzako ikerlaria, Edurne Murillo, egunon. Egunon, bai. Ezagit asko aldatu den egoera, Francoren diktadurapean zegoen kirol jarduera edo bultzatzen zena, eta gaurkoa baiet esan genezake hasiera batean, baina lehen oso argi esaten zen genera eta klasea errespetatu behar zirela, eta orain errespetatzen dira, ez da? Bai, errespetatzen dira, baina, beste historia batzuk gertatzen dire. Zera duela urte batzuk oso emakume gutxi ziren, orduan inbizibilitatea zan gaurkoa, baina asko handiagoa, baina gaur egun naiz eta zenbaki aldetik emakume kirolari askoz gehiago egon, beraien presentzia gero beste mundu batzuetan adibidez mass medietan eta ez da handiegi. Egia esan da. Orduan generoaren eta ez dakit nize puntuteraino aldatu da, baina bai egia da bestea klasiarena bai duela urte batzuk edo duela urte desente zera kirola zan goi mailako jendearentzako soilik eta gaur egun egia dela jende denetariko jendiek praktikatu egiten dauela. Eta aurkitu duzuna, Edurne, aurreiritziek baduela eragina, ez da? Badutela eragina kirola sustatzerako garaia nola sustatu eta zein norabidetan? Bai, argita garbi zegoen. Zera, nik elkarrizketatu ditut emakume batzuk, 30 emakume gutxi gora bera, eta epoka ezberdinetakoak dire, baina egia da, holan orokorrean hitz egiten baldin badugu, bereziki 1945 urtetik aurretik jaioak zirenak, egia da orokorrean esan da, nahiko goi mailako jendea edo familia ikasketekin edo ez dakizelan esan zirela. Eta beraie praktikatzen zituzten zera kirolak normalean izaten ziren onartuak zeudenak. Zera bazegola sekzion femeninatik baita ere esan da, eta gero gizarte mailan bazeudela barkatu kirol batzuk onartuagoak zeudela beste batzuk baino. Edurne, adibidez kirol izango genuke hor zaku horretan. Onartuta zegoela igeriketa, naiz eta ematen du bainu jantzia erabili behar zela, baina nahiko femeninoa konsideratzen zen voleibola baita ere, eta gero belar hokeia etzegola gaizki ikusita, eta gero arkutirua nahiko ongi. Eta gero, esgrima eta baita ere nahiko ondo ikusita zegoen, orduan, fijatzen baldin bagara, olako ekintzak ez ziren oso arruntak. Edo, adibidez, atletismo guztiz debekatuta zegoen,
hemen Bizkaian onartu zan lehenengo taldea, Bizkaia klub taldea, izan zen 76. Urtean, 1976. Urtean. Orduan, bueno, holan zegoen gauza. Eta tenisa? Barkatu, bai, astuia eta begiratzen ari nintzen zerrenda, bai, tenisa baita ere. Femenino xamarra. Bai, tenisa eta golfa. Baina, klar, kontutan hartu behar dugu, zera hemen normalean, klub pribatuak ziren, eta klub horien zeintzuk ziren, Jolas eta bat, Deportibo de Bilbao bat, eta orduan, beraiek aukera zituzten kirol batzuk, eta hoiekin konpontzen ziren. Dirua behartzela, legia, frontoia etzen sartuko, ez da? Bai, hori da. Nuen hain nolan izan, baina bai. Nabaritzen da... Pala eta... Bai, nabaritzen da goimaiako jendien normalien praktikatzen zula, eta hori. Bai, eta gero ja, bueno, beko jendearentzako baita ere zabaldu omen zan, eta gaur egungo egoerara llegatu gara. Eta Euskal kirolekin lotuta, zerbait nabarmentzeko? Erraketista talde desente basegon, egia da, baina hemen Baskongadetan edo hemen Euskal Herri mailan frontoi gehiegi etziren izan. Naiz eta hemengo erraketistak izan asko, normalean Bartzelona aldera, edo Madrid aldera, gero beste toki batzutan, baina bai, Mexiko aldera baita. Hori da, adibidez duela gutxi horri buruzko historia zehatzak ezagutu ditugu, baina Miami inguruan jokatzen batez ere emakume horiek, ezta? Bai. Gaur egun errekuperatzen ari da, erraketista talde bat dago, Larrabetzu aldetik eta, baina, bueno, ondino ez dago oso goi mailan, bai. Eta boloak, toka eta alakoak? Olako gauzek egia zan da, olako gauzetaz ez dago apenas informaziorik. Baina gero, herriko jendearekin berba egin eta gero, bai egia da edonork jolasteko edo jokatzeko aukera zut. Ez? Baina holan edo zerbait idatzitata zaila da aurkitzeko. Ez dago dokumentatuta, ez dago txapeldunik edo ez dago... Ez, bakarrik gizon bati buruz dakit zerbait, tokan, baina keba, ez daukat ez eta lotxagarria izan arren baita ere sekzion femeninari buruzko informazio oso gutxi dago, Bizkaikoari buruz behintzat. Zera, ez dakite, artxibo historiko provincial hemenguan, Bilbokoan, esan zidaten bere pentsatzen zutela botako zituzten paper guztiak edo erreko zutela edo ideirik etxeukaten. Eta orduan, Madrilen artxibo general de la administrazionen zerbait dago, baina gutxi. Beraz dokumentatzea zail xamarra. Bai, nahiko zaila, baina, bueno, zerbait beti lortzen da. Niretzako altxorra handiena eta politena izan da emakume hauekin berba egitea. Zera batzuk dire jende oso nagusie, baina kriston esperientziak eta kriston gauza polita kontatu dizkidate. Edurne, eta aldez aurretik gai honi buruz neuen ezagutzarekin bat egiten ez duen edo sorpresarik aurkitu duzu, ekarrez eta horiek egiterakoan, ikerketa abiatzerakoan? Bai, nik egia esan da, igual nahiko idealisten azelako, pentsatzen eban igual beraien artean egongo zirela emakume gehiago gogo handiekin gauzak apurtzeko eta emakumeok aurrera jarraitzeko edo segitzeko edo kirol munduan toki bat hartzeko eta ez orokorrean esan da gehienek esaten zidaten beraiek oso gustora sentitzen zirenez, horrekin jarraitu nahi zuten, baina ez zituztela olako ideia berezirik edo apurtzeko edo ez dakit edo. Beraz da, kirola egiteko behar bat, baina ez aldarrikatzeko beharraz. Hori da, bai, baina, bueno, beraientzako, eta hau bai guztiek esan didatela, beraien bizitzako momentu politenetarikoak hoiek izan dira. Beste batxutaz aparte eta baina, bueno. Baina gehiago lotuta esan bezala kirol jarduerekin, modu zuzenean, ez feminismoarekin. Naiz eta emakume kirolariek izan. Hori da, batzuk bai, onartzen dutela, emakumeek izateko, baina orokorrean ez, importantena zan, ze ondo nagoen amen eta kiti, osea, besterik gabe. Eta ondo, onartu egin behar da. Bai, eta ez dugu aztu behar gainera kirol jarduerak zer diren, ezta?
Hori da, hori da. Edurne, ala ere gauzak asko aldatu diren arren, eta badirudi ez dago debekurik gaur egun, baina badirudi sustatzen jarraitu behar dela, ez? Emakumeen kirol jarduera, batez ere nerabetzaroan, eta zer gertatzen da emakumeak eta kirolaren arteko harreman horretan? Gaur egun daukagu beste arazo mota bat, eta da gure neskek usten diotela kirola egiteari 16-17 urtekin bataz bestekua. Eta gero eta neska gutxiago jarraitzen dutela. Edurne, zergatik zure ustez? Ez dakigu egia esan da. Zera ikerketa txiki batzuk egin dira honen inguruan, eta hasiera batean pentsatzen zen, igual inbizibilitatea izango zen, baina ez dakigu. Ez dakit. Eta nik egia esan da ez dut ulertzen. Ezin dut ulertu, zelan bizi daiteke kirola egin barik. Baina hori da nik neuke holan pentsatzen eta sentitzen dudalako, Galdera hori hortzutzeko dugu, airean, eta agian beste momenturen batean berreskuratuko dugu, edo beste norbaitek, entzulen artean norbaitek, ideira emate baldin badu, idatzen zala. Gure WhatsApp bat idatzen diazagula 688-666-000 zenbakira esate baterako, edo amarauna abildua eitb.eus. Elbidera. Dena den, ni irakasle bezala, gorputxezik eta irakasle bezala, esan behar dut gure eskutan dagola aldaketa bat lortzeko aukera daukagula gure eskutan, baina horreta zitzegin beharko genuen askota luzeta horregatik. Edurne Morillo, eskerrik asko zure ikerketa horren berri emateagatik eta azalpen horiengatik, ondo segin. Perdin, esker mile. Aitziber Salinas, eta zurire beste, mile esker gure gana etorri izanagatik. Zuei, urren arte. 15 egun barru hementxe. Hori, hementxe izango gara. Vale. Gero arte. Ondo segi.